Bazure amak neri esan zidan, adi-adi ibiltzeko. Ta txupeteakin ikusi ezkero nik bere ala deitzeko. Puputa lore aimarretami, hogea sartuko gara, ta zu nerea Telecincotik desengantzatuko zara. Zuen irudi honi banago kamera batez begira, Telecinco ta ETV-rako badaukagu esklusiba. Katxiporreta, da nere gerra horroa. Ze gazteri etzaio gustatzen katxia eta porroa.